Zer egiten ezera? Berlinetik kanpora joan bergera bizitzera. Nola? Kaixo, nola duzu izena? Ni esmol naiz, eta zu? Bruno, zergatik eramatzezu eta arropa hori? Bruno eta honet ez dutea arazorik izago, zure semeak baitira. Eskerrik asko. Zer egiten dute Brunok eta Esmolek isi barruan? Gehiago jakin nahi baduzu, Pijama Marradunaz Jantzitako Mutikoaren liburua irakurri. Jon Boinek idatzia.